Arrazoi bat bezekin da sortzen dute euren kontra jartzeko. Arrazoi bat bezekin da sortzen dute ez gaude lasai. Ez gaude lasai. Egun sentiak ematen ditugu zure zain. Berandu egin da, gaua heldu da. Egun sentiak ematen ditugu beti zain. Berandu egin da, gaua heldu da. Lasai ez gaudela argi dago, kristalezko kutxak sartuta. Boterea erakusten digute egunero, nazkatuta gauden arren eskara geldituko. Egun sentiak ematen ditugu zure zain. Berandu egin da, gaua heldu da. Egun sentiak ematen ditugu beti zain. Berandu egin da, gaua heldu da. Egun sentiak ematen ditugu zure zain. Berandu egin da, gaua heldu da. Egun sentiak ematen ditugu beti zain. Berandu egin da, gaua heldu da. Egun sentiak ematen ditugu. Egun sentiak ematen ditugu beti zain. Gabon, Aupa, zatek. Amen. Moz, ondo, no. bai, Ja, men, txea ze pasau zagon honi. Momentu bat. bai dago, Ara, desenfoka bendek, momentu bat. Ez dela beak ez nago ondo ikusten da. Hola bai, más o menos. Bueno. Joder. Bueno, lehenengo eta behin, gabon bat jetxateko da noi, latazkue, makina, kaixo naia, kaixo lanunanu, potrozorri, kaixo da noi. Bai. bai, entzori. Bai. Ba, bueno, etxakiat ikusi eken gitarrezketa ikeo, eta bakiken más o menos nola ikun asuntu, Bai, egon hasi ikusten lehen, sartu horretik. Preparauta ator. Ba, bueno, ez dakit. Baina, bueno, bai. Bueno, ba, ez azteko beti galdetxe jatenaek, pixket eure burua aurkeztu, eta musika mundu noiztik abilen, pixket euk kontau nahi diguena, euri buruz. Bai, bueno, ni gorkanaz, eta bajotzeot bi taldetan oin, bata da hainke, eta bestie, bueno, da garraio, nazera ni bakarrik, baina, bueno, da nere proiektu pertsonala edo lan, eta oin dala 12 urte hasi nintzala jotzen gitarra, más o menos, 10 urtegaz edo lan, eta musika egiten, ba, oin dala 3 urte edo, ez dakit, gitxi gora bera 3 urte edo lan. Hori izango zen, apur bat. Bai, esateko, gitarra elektrikoa hasi nintzela jotzen oin dala 3 urte bai. Vale. Nik berez beti jodot gitarra klasiko edo akustikoe, pua barik, dana fingerstyle eta olakue. Bai. Eta oin dala 3 urte hasi nintzela jotzen gitarra elektrikoa puagaz, eta izan zen apur bat
aldaketa handixe, ez dakit. Bai, Bai. eta onerako ala txarrerako. Bueno, onerako, obviamente, ze ikesiot ez teknika pilo bat, ez? Baina bai, igual galdu eta apur bat hori fingerstylen egiten un, ez dakit, estilu edo. Baina, bueno, azkenien, dana da adaptetie eta ez dakit. Igual momentun gustatzezakena jotzi baita, ez? Hori da. Azkenien, lehenengo, ez dakit, bederatxe damar urtiek izen die jotzen klasiku igual, edo, ez dakit, igual larogei hamarkadako musikarien musika edo, eta hori bai hasi nazela iten ere musika. Zenik beti entzun dut punk rocka, metala tala, baina inoz ez dut jo. Hoi hasi naz jotzen, ez? Zen da apur bat, ez dakit, arraru zi. Ni bueno. Vale. Ba, hori, normalin hemen lau ataletan bezala banatzeiat, elkarrizketie, eta izetekaz lehenengo pixkat konpostizizui buruz itzengo jau, gero alde tekniku eta soinun aldi betuko hau, gero ire gusto pertsonalak ezautuko txiau, eta amaitzeko pixkat, zaltzea egingo jau, gaztea eta euskal musikin egoeri, eta, Ondo. Jendi hori nahi. Bai. Orduan, hemen, claro, adibidez, Garraio directamente diktadura badek, ez? Bai. Ibakarrik hau. Bai, absolutamente, bai. Baina, igual, nahiz eta bakarrik izen, eukitzeiuk barne burrukak. Pilo bat. Baina pilo bat, bai. Izen da, batez be, hasina zenien experimentatzen iguel autotuneagaz eta beste elementu batzuegaz, izen da, zeba, oin zer naz, ez? Edo oin zosten abileiten, eta zeba ite otau. Ez dakit, igual estiloa, ez dakit, izen da, como oin pop-punk, gero pop, gero oin horregon da borroka bat, baina, bueno. Bai, eske, lehen batek komentatzen nena, hainken estilue nahiko, azkenin etiketa jartzi batzuten ez tekerresa, baina punketik asko erateik igual, ez? Punk rocketik. Baina, klaro, Garraion kanta bak aitzeituk eta kanta baktek bestetik batzutan ez zaukak zer ikusi handik, ez? Ez da batu bat, dekela erabat, hori baita punk toke horrekin, ez? Baina, gero, entzun diaun egun sentiak hau, dekela, en plan, erabat berdinaek, ez? Bai, eske ni benaz apur bat olan, ez? Igual momentu batzutan nahu ez dakit, igual urote sozer potenti eta hori ezabat osatosune, riff potente bat eta hastie akortar, eta beste momentu batzutan igual gurot poko de tutxitatxi edo lako beste ritmo batzuk ez dakit. Ja, bai. Ez lehen, hasi aurretik jardun dio komentatzen, da hori autotunien zea, pixket, nahi sorpresan bezala harrapaun itxean, ez? Nahiko klasiko tie mateik Garraio bestela instrumental aldetik. Arrepente hor autotune hori zeatik azitzen horregin jolasten. Bai, da izen zan apur bat, bastakit, esperimentatiaren be bai, ez? Ze igual egonaz azkeneko urtio zue eiten diskue, eta egonaz beti elementu berdinegaz lan eiten, eta heldu da momentu bat non esan dut, oin gurotatara apur bat hortik, ez? Ja nago, ondo dauela be, gitarra, bateria, baju eta hotxa normala eta ekualizazio eta ez dakize, baina be, igual, zura hotxa entzutie apur bat robotizau eta ez dakit, izen da apur bat ataratzeko hori de esa zona de confort, ez? Apur bat, ez dakit. Komposatzeako ordun, ze lehen ez teke nundik gazteaiz? Musikatik ala letra barra melodiatik? Bueno, musika edo harmonia, hobeto esan da, edo melodia barra letra? Hasiera baten, azten nintzen beti instrumentala egiten, ez? Gitarran riff atara, eta kantu oso atara hortik, eta gero bateria gehitu, bajue, eta gero ja bokalak, eta bokalen melodia talan. Baina azken aldian, kontunatu naz, azkenien hainken be nik jotzot gitarra eta besteot aldi berien, orduen, adibidez, hainken lokalien hasi garenien egiten kantuak, ja directamente instrumentala atara eta ahotsakin melodia bat egin, ez? Eta ja, biak batera ber nola funtzionatzen dauen jakiteko. Azkenien jo bazu direktuen eta abestu bier badozu izen bizara kapaz jotzeko eta abesteko aldi berien orduen zose konpenetratibo, ez? Hori orduen normalien izeten da
beti behitzot hori konjuntu ez, batez bazken aldian. Ja, saiatzen naz, ateratzen bagot progresio bat, baina bokalak sartzen. Aunque sea un nanana edo lako zer. Dakit, hori izango zen, más o menos. Vale. Ez que, nahi iruditu zitek atu datenatik, nahi iruipen hori mantzik, baina saiatzea desente igual melodia vokal ezberdinak atatzen, ez? Plan, ikusi zaiat, igual, ez der konkretuik etzaiat esaten, baina baina harmentzeala hori saiakera bat, pixkat, melodiak ondo eraikitako melodia bat eiteko zea hori, da hola, ez? Bai, osea, azkenien, ni berez, hasi nintzen abesten oindala urte bat edo lan. Ze inoz ez naz atrebidu, eta azkenien, atrebitu nintzen. Ondo ziok. Eta, bai lehen igual, izan zen, gitarra modu lehen prestetan enabela tentsino pilo bat gitarran eta holan, oin bai igual gitarra ez alde batera, baina bai oin sentatu nazela asko bokaletan, eta ez adutzen lehen konjuntuen ez, dana soneti ondo, bateria bajue, eta bokalak bai saiatzen nazela, jolasten apur bat ez. Vale. Por cierto, hemen etorri juk, primera vez que participa en el chat, Artolboy, I am Grok eta Oyer Rodri. Eta, bueno, eskerrik asko pasatzeatik, imaginatzeat gorkan launik izango zeatela, eta... Bai, kuadriakuek. Hainke, esan diau garraio diktadura badala, hainke zerdek? Hainke da demokrazia oso zabala, nik Bai. uste. Bai, ze atara ditugun azkeneko kantuek izen die lokalera joen, ezer barik, eta letra barik bez, eta danon artien hasi jotzen. Ez hainken dauena da, bai bateria eta bai baju jolea dala gitarrista bai. Deki, nik uste irurok deko gule hori sortzeko nahi hori. Ez dakit, ez da sortzeotela riff bat edo, eta bateriak ez da, nik sartzeota hau hemen, bateriak ez da, riff hori, joen leiki holan, eta holan, ez dakit, danon arteko, ez dakit, sorkuntza bat, eta nik pentsatu holan be, hobeto ezagutzen garela, iruron artien. Ez dakit, azkenean, adibidez, lehenko kontzertuen gertau jakun, niri astu kantue, eta hasi ginen improvisetan, eta hori gertatzen da ezagutzen garelako ondo, eta igual da txopada bat, baina ez da inbeste ja. Eta eko horre, ez dakit. Orduen bai, konposatxe gudoan artien, letra be lokalien idazteot momentuan, eta aurrera. Ados. Teoria musikalik ikasiek, sandek aspalditik ari aizela gitarra jotzen, eurek abuz hasitzean, ala irakasle batekin solfeoa, teoria musikala eta bar hartu izan ditu. Keba, nik ez dakit irakurtzen, zer. Osa, hasi nintzen, bosgarren mailan edolan, eta joten nintzen klasetara, hastien behin. Eta gero institutuen, eukinaben irakasle oso ona, izen zen Sociedad Alkoholikako gitarrista, Inigo, eta izen zen kristolako irakasle, baina azkenien eukitozu ordu bat hastien, orduen etxien egin behar zure konture fijo, ze eske bestela aztozu ikesten ezer ez. Orduen bai, azkenen izen da apur bat nire konture, baina bai irakasleek emondoztela argibide batzuk ez. Ez dakit. Eta holan. Eta orduan, komposatzeako orduan, dana belarriz, dana sentimentuz, nola bilat, nola, zeat galderi ondo planteatzeaten. Nola bilatzek urrengo akordie, urrengo fasie, urrengo dana dalakue? Bai, lehenengo musika asko entzuten, eta, bastakit, estilo ezberdinak be, kantu horrek ikesten, eta ez dakit, adibidez, oindala bilabete edo, atara nitun, entzun nitun Foo Fightersen pare bat disko, bat esan, ez dakit, ez dugu garatzen noin, West State Light, uste ditzen dela bat, edo 2011 edolan, eta ez nituen atara kantuak, baina bai akorde batzuk, ez? Eta horri huel, ez dakit, azkenen daruet behotzen urte pilo bat, eta akorde progresio asko oin dekotez bastante garbi, baina bestela belarritik normalien, ez dakit. Zaten da, joen probatzen, haber kenkaja, eta aurrera, bai, izaten da holan. Komposizio aldetik euk zehose geixo zati nahi baldimak? Ez dakit ez, hori, ez dakit, eite dut eskantuak nire txien, normalien nire logelan, eta holan urtetzen dira, ez dakit. Bueno, bai, aipaudek, lehen hasi aurretik aipaudek, iskat influentzia hau agula garraioako behintzat, hori,
pop-punk, amerikano, 2000 urteko, ze hori, adibidez, Fokin Arten, oso ondo ikustek Fokin Arte kantan, ez? Rollo hori zaukak era bat. Bai, azkenien nik beti da entzun dute zera Blink, Sum 41 etolako taldiek, eta holako intro pegadizuek, ez? Oso kantable idienak, ez? Ez dakit, orduen holako kantak ateratzen die bastante, pop-punk asko entzuten ba oso ateratzen die holan, ez dakit, oso harin, eta bueno, hor ikusten da argita garbi nik ustot esan dozun moduen hori influentzia, bai. Ados. Ba, hauen pixka teknikan atalea pasagoa juk. Lehenengo galderi beti jatenaek, baukek praktika rutinaik, en plan teknika rutinaik. Eukin eban, hori bai, baino eta dekot ondino, ez? Baina azkenek urtien egona zen ez lan egiten garraion diskuen, eta izen da, deskubritu ez dakit, teklado media, deskubritu instrumento pilo bat, eta ordenagailuakin jolasten apur bat, orduen hori rutina apur bat itxiot albo batera, ez? Bai, igual ikasi zen teknikak eta errepasau, igual kantu berriak atera, hori batez izen da nire rutina, kantu berriak atera, eta hori batez be. Baina ointxe, bueno, hori dekot apur bat. Vale. Esan dialen, 30 elkarrizketatu aizela, usteiat, 30-etik 2 edo 3 bakarrik izan diketela praktika rutina bat daukatela, en plan, bai, badaukat. Bestela gehienak ez ez. Eta neuke esan nahiko nikek gehiago euki, baina ez teki igual gauza... Ez que ez teki gauza agradable bat ez da, ere. Igual askoz aberazgarrio dek iretzat pertsonalki hori kanta bat ateratzen zartzeken ordu hori, eskala gora eta bera egona izen ordu hori baino, ez? Joder, es que eskalak... muy atravesado, bai, es que... Osa, egiten ditut noiz bait, cuando se ilumina, baina bestela ez dutez ikutzen inoz. Egi esan da. Ze teknika gustatzen zatxik, jotzeko? Batez be, asko gusten jata hori, obviamente, palmuta eta holan, punk rockien erabiltzen den... Ikusti nahiat. Bai, claro. Ikusti eta haitzi nahiat. Bai, entzuten da, ez? Bai, holako... Eta gero, nauenien bakarrik etxien akustika gaztalan guztien jate asko eitie, deitzen den chicken picking, ez dakit ezagutzen. Bai, hori dek, zea bezala, ez? Rollo, arpegiatua baino raro. Bai, emotozu, bueno, nik kasuetan puakin emotozu korda potoluek, grabie, eta besteak eitozu, ez dakit holan, olakuek, eta ez dakit, horregaz jolazti guztien jate asko. Batez be gero igual nauenien akustika gazeta, jotzeko, ez dakit, blues edo olako estiluek, dekiela edo erabialdo zule chicken picking eta holan, ez dakit. Gero, ez dakit jolazteko apur bat. Olako, ez dakit, olako likak eta holan egiteko, sin más. Eta gero, ez dakit, segeio. Ez que teknikoki be, ez naz, beti zenaz gitarrista ritmikue, batez be. Orduen teknikak eta holan, igual punteuek eta holan ez toaz asko erabiltzen, hori egiz esan da. Urrengo enbernean galderi epizket hortik zik, dek tapinaren testa, bagi tapine jotzen. Ke ba. Ez zaita trebiuko? Ez dakit jotzen, enzi ez dut proba inoz, bueno, proba bai, itozu nolako txorradak ez, ez dakit, egia esan da. Bueno. Lasai. Hasieran bakarrik egiten tapinaren testa, baina ikusita pixkat injustoa dela gitarrista ritmikoantzako, aldatu aldek rifardoaren testagatik. Aski rifardo bat joderdek. Ire rifardoi honena nahi hau. Vale, a ver, dekot riff bat, ondino ez togule erabili, baina da hortik botata.
Latza? Guapo, guapo. Txatin, ze, aprobau eman gozo hau, ez? Ozesate uste txatin. Haupa norbait, kaixo, raida intzigu norbaitek. Gabon denoi. Komentarista esateik, aprobaudekela. Nere kuadrillakoek igual botetan dabe soser hortik, ez dakit esan da bien soser. Momentuz ez tibe ze asko esan. En plan, bihotz bat jarri dibelen, oierrek bihotz bat jarri dik, Ah, eta bestik gitarra ikono batzuk. Baziok kostatze zaiken teknika bat, en plan, saiatu aizela ikasten da kostatze zaiken teknika bat. bai, ez dakit nola ditzen dan, dau teknika bat, dala jotxosule puagaz eta mototxosu gero atxamarrakin ateratzeko rollo Bai, pintxar harmonikua, ez? harmonikoa hori da. Plan, Eta, bai, hori, baina emote hotxet golpi eta gero emote hotxet harmonikoa, ez da segiduen, hori goztau biate apur bat. Ez dakit, deko torre ondino pendiente hori teknika ikesteko. Ze batez be horrek emote daun jol, ez dakit, ematen daun jogo pilo bat. Esto dala, baina bueno. Gero, ez dakit. Ez tek, esan nahi, ulertzeat, hasieran zaila hartzea. Nik egiteatenak, bisekin batea jo, rollo, esku asko okertu, Bai, plan, jo berrin hola, plan, etxeat nola esplikau, pugile perpendikular reuki berrin, bai, pixket okertu. Plan, aha, pixket hola jarri bietza. bai. Que bai, hemen hola esplikaute ez tek, Ja, bai. alperri haina baino. Ja, bale, bai, ulertze bat apur bat. Horiek, Ja, bai. Bale, horiek, bale, hortik. Claro, bai, bai. Mhm. Bale. Beste teknika igola, kostatzezakena? En plan, Ba, azkenean suprimentu dienak- ikusti nahi, Bai, dienak danak punteuek eta hori tapina eta lan horrek hasi binaz ikesten, ze azkenien hori nainke nazela gitarrista bakarra, ba, azkenien eukin berdotez be bai errekurtsuek, ez? Eta ez da dana ritmikue. Sartxeotez oin oktaba pilo bat, ez? Da, como el komodin. Hori izan bernean, teknika gexenetako ibiltzegenak oktaba dilaz. Bai. Azkenien punk rock amerikanon eta erabiltzen da pilo bat, eta baina pilo bat. Eta orduen, ba, bueno, baina bai, oin hasi binaz iguelbe hori rutina bat hartzen, eta ez dakit teknika berriak eta ikesten, seguramente, bai. Garraiokin kontzertuik eta ematetxuk, ez? Naiz dugu bakarrik izan, ala ez tek ematen. Ondino, garraio moduen ez totemon. Bai, hainkegaz iguel jotzegule kantu pare bat eta, Vale. adibidez, ezabatu jotzegu fijo, ze azkenien deko... Estilistikamente kuadra, Bai, no? hori da. Baina gero iguel fokin arte eta olako bai, jotzegu bai. Ez que esan bernean, ja pixkat teknikan atala amaitzen juteko, ea kontzertutan bada on zatiren bat, kontzertua jotzen nahi aizela, gaztea aizela, eta ja, hau pentsatzen ostia, ja, preparatzen nahi aiz zati komplikau baterako, gainai abeslari eta gitarrista biak batera izan da, bazio golako zatiren bat. Bai, batez be, azkeneko kontzertuetan ez dakize ba, ez da egon argia. Askotan kontzertuan ez deko zu argie. Orduen, igual ez tozu ikusten eta etortzen da igual solo bat, eta di oktabak, baino ez tozu ikusten gitarra. Eta igual, ba, emon biot buelta, edo... Bai, batez be, dienien, igual nauenien estribiluen, eta dator solo bat edo lan, eta itxio zu kantetan, eta sartuz, ez dakit, izaten da normalien holan. Baina, bueno, bestela... Dekogu zen kantuetan, ondino ez da, holan, igual jote gunien berri txarraken berzinoren bat, horia aldatzen da asko gauza, eta hor bai jartzen azela ja bastante tenso, baina bueno. A ber, ze berri txarraken bertxio jotzeitu? Ba, jodoguz lenguan jogen du narra, jainko ateboa, ikesten eta ikusi arte jogen du, bai. Eta, bueno, jainko ateboa ba, hori batez be. Hori dekoz aldaketa asko, ez? Azkenien... Bai. Osa da, mastietik oso mugitzen da mastil osotik, iguel. Bai. Horren hor, ez dakit, iguel... Eta gero parte haure, mitiko... Bai, hori. Bai. Eta gero sartzen da, bokalekin horren gainien, joder, ez dakit, hori deko bere meritu, Osa, gero sartzen dela, ez dakit egiten da bokalen bat ez dugu goratzen noin, beti zorionen esperoan edo lako sartzen da. Eta hori, eta punteo aldiberien jotzie da apur bat, holan.
Komplikau, baina bueno. Vale. Bueno, aprobetxatzeat, etxageat, imaginatzeat ez tekela berko, baino nik tutoriala inean, jainko ateo gana, YouTubeen Bai, ziot. bai. Ikusi neban, eta ikesi neban horre kantue. Vale. Bai, bai. Gero ikusi neban Vale. bebai, zenekala ikusi arte bebai, eta Bai. ikusi arte atera naben belarritik, baina bueno, ja berandu. Bueno, bai. Ikusi arte ez tegain zaile, adibidez, Yes. belarri zateatzeko, baino jainko ateoak ikizateken parte asko zauzkek, Bai. eta eske, esan tutorialan aipau diat, ordu asko pasau nitxean tutorial putezeme horrekin, tio. Ze plan, dana ondo grabatzen, partean ondo grabatzen, da alare ñapa mordo bat zaude, baina. Gitarra ona, bueno, hau gerokozik, oin galdetu hor diatenaek, behatz ekstra bat euki berko bauan, nun da zeatik? Ba, esku honetan, nik uste dut, hemen. Igual soluek eta... Hobeto egiteko. Bai. Eta ikesteko izango zan errezago be bai, ez? Zehatzekin igual izango zan brutala, baina bueno. Bai. Ba, pixket soinukin sartu bat jugoin, kontzertotan ze ampli bilioidek. Horre lehen esan dik, bost katana bat ibiltzekela etxin, ez? Bai. Ba, depende. Mikrofone haute badoie, igual ez dakit, igual organizatzen da udaletxiek, ba, igual hor, bai noie katanakin. Azkinen die 50 batio, baino joten zan mikrofone haute eta ez da, bueno. Bestela normalena dala gaztetxetan edo jotie, jotenga Marshall bategaz, ez dakit modelu exactamente zein dan, baina da Marshall pantalla eta kabezala bai. Eta deko bere pedalera propiue, eta horregaz joteot. Bestela joteot honegaz eta nire pedalagaz. Pedal multi-efektosakin soinu eta sartzeizko mitiko reverb da olakuk, ala amplixen nahiko apelo ematek kontzertotan. Reverba bai erabiltzeot, batez be garbietan, igual badaue, oin hainkegaz ez dekogu kantu holan garbian dagoenik, baino bestela noizbait bai erabiliotela reverba eta holan. Baina normalien oin hainkegaz hasi garenien apelo, amplian distorsinu eta aurrera. Vale, eta limpioak eta poka hostia, ez hainken. Ez dugu egiten, ez, oza, bajeta hot volumena, pastillana, apur bat, eta horregaz, eta jazta. Vale. Ire ustez, zer de gobeto? Gitarra hon bat, ampli txar batekin, ala gitarra txar bat, ampli hon batekin? Gitarra txar bat, ampli ona, bai. Guztiz, oza, azkinen hau gitarra ontsa esango txut, baina da oso merkie. Bai, Oso merkie. Oso zen bat, igual kopian, lepo molatzen gitarri. Oso berron baino gitxi hau. Bai. Eta... bai. Eta da kainoi bat, oza, sonetan dau nire ustez brutal. Nau oso pozik gitar honegaz, eta die eunda, ez dakit 70 izango ziren. Oso gitxi. Baina berrixe? Bai. Ze markaek? Kramer. Kramer bat? Bai. Eta nun lortuek, Zomanen eo? Bai, Zomanen. Bai. Zaberez, egon nintzen behitzen, Tom DeLongen gitarra, da estrato bat, pastilla bakarreko bai. Vale. Da Fender bat, baina, ez karo, igual bigarren eskuku igual die 2000 pao edo... Ez que lortzi da oso zaila, azkinen da signatur bat edo... Ez dakit. Eta ikusen eban hau, udan, eta zanen, bueno, aurreztu biot, eta hartu biot fijo. Bai. Ni pero natxio entxe momentun, en plan, entrevisti bukau da Zoman, Kramer... Ez que gainak kolore hortan, kolore askotan zio gala hortan bakarrik. Dau urdin eta txuri usteot. Eta hau ikusina benien, esan hau direktamente. Ez que kolore oso guapu, tio. Oso guapu. Nahi molatze. Bueno, ja, pixke gitarri aipau diola, gitarren prezizue, galdera klabetako baten goiat. La resistencia ikustek, bakik, ez? La resistencia más o menos nola. Bueno, nik galdetu berrin zenbat diru daukeken galdetzeiat zenbat gitarra dauzkeken eta zenbat diru gaztaudeken gitarra hoxetan. Aha. Ba, zenbat gitarra, dekotez bi akustiko, bi elektriko. Eta gero, bueno, eta gero klasiko bat bai, eta gero baju bat bai dekot. Ez dakit batera zenbat izango dan, nik uste bastante.
Bastante. Lehenengo gitarra izan zela klasikue, baki diela 40 € dolan, edo 30, edo marka da Memphis edo lako, Vale, ez dakit oso ondo. Gero akustikoe da Taylor bat, dala gitarra ja. potentie, Eta hilorra ja... bai. Eta gero beste elektrikue da LTD. Mhm. Hori bai aldatu nizkion pastillak, eta jarri nizkion 6 mordunkan. Vale. Eta hori, guztira ez dakit zenbat izango dan. Ez dut gure jakin bez. Hombre, nahi zifra bat izan berra hauek. Bai, ez dakit, izango da 1000 inguru igual, edo igual gitxi hau, Ze ez tekot ez bez instrumentu garestiak. Azken izen dia 12 urtetan erositako instrumentuek, ez? Orduen, Bai. 1000 inguru edo izango da. Ze baju dauke, kuriosia ez? Bajue, marka, ez dut ezagutzen da Vision, Vale. eta ointxe momentu honetan dau, Jerrien. dau. Bai, ajustetan, bai. Igual bajue geratu binaz baju barik. Ze ba? Konprobo gendun eta gorputza dau holan tolestute. Jarri gendun baketa gainien, eta karo, aksinue dau super altu. Baina, esteko, ja hori esteko, ez dakit konpondo aldan edo ze, baina Ideaik ez. bastante jodido. A ber, sobreibitze aldun. Bai, bueno, dendakoek esan zosten, ezin badauela konpondu, kontzertu baten hartzeko eta Bueno, eta rebentetako edo, zoze. aukera ba, Bai, Bai, oso show espektakularra izate hori beti. Bai. Ondo etxe baldimak, ze nik behin ikusi nian gauze bat mutrigu gaztetxin izenuala sacrilegio, baino increíble. Gibson bat holakue. Fender Jazzmaster batuan. Entzian, Fender Jazzmaster bat, eta Fender, etzaiat ze modeloan exacto amplixo, baino Fender ampli handia gotako bat, tipo entzian kontzertu bukau, gitarri hartu hola, soltau, gitarri lurrea, nila imine, da, gero entzian gitarri hartu, da amplixen kontra, amplixea dana lurrea, Jendi flipatzen. Iguan tipo bat, ibele gotutxela 60 urtea. Forraute ongo, da suda ingozio, baina horta honei emaiek, tio. Bai. Bai. Ez que, Joder. oize baue, tio. Galetxe. A ber, hola, mentxuletan behirea inau, zehose falta ziteken. Ez, ja aurrera zeiko jau, da gusto pertsonalakin sartuko batzuk, baina horrekin hasi aurretik ni zerbeza baten bilen itxik. Vale. Eta, favorez, entreteni bile jendia. Farea minutu, 3 minutu. Lan, zehose Vale. joizak, ontsen hau. Vale. Bueno, nik ez dut ikusten txata, baina bueno. Zoze joko gu, no? Ok. Hola, zoze... Txilin. Horrek, ez ikasten, arra.
Yep. Opa. Zateik nahiak, Gorka guapo, lasai gugare hemen zuaitzen majo, makina bat, dinot. Naia, musu bat, amendik. Makina zuzea. Opa naia Bizkaia. Imaginatzen naia Bizkaia izango hala. Bai. Imaginatzu zu ondo. Por cierto, nik naia Twitterren segitzeiat, eta garraio baita pixkat behagatik izautu nian. Bai. Hor, promo haiten manaierra, zuen manaierra, Bai. ez? Da Zuen manaierra, ide. bai. Bai. Ba, guztokin sartu batzuk pixket. Bai. Eta hemen nengoiat galdera, basakiat, galdera simple ditu, baina aldi berin galdera komplikau dituk. Talde guztokona? Fu. Esango nuke, igual, holan, dana begitzen, oin historikoki ez, igual Blink 182, esango nuke. Hori izango zan, ez dakit, azkenien eske dauz asko, ez? Eta Guztiñate asko Metallica eta, ez dakit, holako klasikuek, azkenien. Gero, etapa, en plan, bizixen etapa ezberdin euskek, musika ezberdin jaitzen jute izena ez. Hori da. Baina, bueno, beti azkenin zeuek gonbidauek aukeratzeik nostalgixatik ezateun, eo influentzixatik ezateun, eo Bai. dana dalakoatik, así que... Bai, Blink izango zen nostalgia eta influentzia. Batez be influentzia igual lehenengo kantutan. Nire lehenengo kantutan. Osea, azkenen garraion kantuak dien ere lehenengo kantuak, praktikamente. Gero bai egin ditut gehiago, baino ez dakit, adibidez ateran eban lehenengo singela izen zen oindala, egin eban oindala pilo bat. Eta hor bai igual nabaritzen dela gehiago, ez, influentzia horrena. Baina, bueno. Eta diska favoritoa? Ez da gure errepika Blink, baino... Bueno. Dekon, azkenien doi eskutik, ez? Dekon self-titlela 2003-kue. Da, bueno, ez dakit. Da brutala hori diskue. Baina, bueno, gero esan aldotxut ez dakit. Black Albume entzune ban asko txikitan, asko. Igual gaur eguneko diskoren bat, igual dau artista bat ditzen da Motzan. Eta deko... Ba, azkenien gaur egun, estatu batuetan dabil berriro be pop-punka hartzen, ez dakit, adibidez, hartu die pop-punka egiten Machine Gun Kelly eta olako personajiek. Ba, Motzan... ba, Motzan da... Graizentzik personaji esan dela. Bai, bueno. Ba, Motzan da, bai, hori, ba, pop-punk berri horren, ez dakit da borre burun, ez? Eta deko disko baitzen dela Internet Kill the Rockstar. Uste dala referentzia bat beste disko bati, baina ez nago oso ziur zein dan, baina bueno, da diskazo bat bai. Eta igual horrek. Gero okurrituko jatez gehiago fijo eta bukatuko direktu eta esango, esan barna benao, baina ez dut esan. Hori daik bat gonbidau asko gezantzioken gauza bat. Bai. Eta trio Calavera amaitzeko, kanta gogokoena? Bai. Hori joeten da aldatzen asko, ez, normalmente, baina... Bai. Igual, nik, hasi nintzen entzuten lehenengo taldi izen zen AC/DC, izen zen klasikue, eta bere lehenengo diskoko It's a Long Way to the Top hori kantue, gainera, ikustenaren txikitan bideo YouTubekue dauzela, ez dakitan autobus baten gainien jotzen, iritik doiez jotzen direktuen edo lan... Zonatze zigorrek, esan, bai? Bai, ba hori kantu izen zen, txikitan izen, como, nik uroti olako sose izen, ez, edo olako sose egin. Esango notxun hori. Aunque gaur egun AC/DC ez teko tapenas influentzia, ez? Baina, bueno, izen ere lehenengo taldi edo, ez dakit. Nostalgiatik aukera hau igual kantu hori pixkat, ez? Bai, hori da, bai. Hau, galdera hau pixkat arraroa da, batzutan igual jendeak ez dik ondo ulertzen, tonalidade favoritoi baukek? Tonalidade... Dinoso afinazio gitarra, no? Claro, ez que jendik hori ulertzeik. Berez esan nahi atenaek, adibidez, zuek ze afinazioetan jotze uste? Hainke neo orokorrin. Bai, jotze gu drop C sostenidon, erditono bajata eta gero drop zen, eta gero oin hasi bigara bai jotzen drop C normalien. Ba, normalien hori erditono bajata. Garraio bedauz erditono bajata danak. Orduan, imaginatzeiat beti drop... do sostenido hori dekela kanta gehienetan errepikatzean... Orduan pixkat hortik zik, rollo, ze tonalidatan zaudek zuen kantu gehienak, pixkat hortik zik baita galdera. Bai, izango zen do sostenido, izango zen. Mayor o menor? Menor, normalmente.
Bueno, menor, eske ez nago oso ziur, baino esango nuke baietz menor dala. Maior batzuk bai, baina bai, igual bai. Bai, Igual bai. baina normalien nere tendentzia abesterakoen be bai da menorrera joetie. Mm. Oso igual dalako askoz be melankoliku edo ez dakit. Bai, bai. Baina bai, gero azkenien lokalien igual gabi sortzen kantu bat eta ataratzen da maior edo bueno, hori ja, bai. Ados. Ze soka ibiltzeituk? Erabiltzeotez, gitarra honetan elixir kordak, eta izeten da normalien, elixirrek dekon maksimue dala 11:49 usteot, Vale. eta gero dropzen, deko tamen kutsa, eta die ez dakit ikusiko dien. Paradigma, Paradigma. bai, ernibol. Bai, hori da. Eta dia 11:54. Vale. Eta, bueno, niri ernibol, ez dakit. Etza? Elixir da hoberena, niretzako bainako elixir esteko dropzen hori korda potoluek eta holan jartzeko, baina normalien egiteo trampa eta erosteotez elixir eta gero soka potoluek erosteotez aparte, Vale. askotan. Vale. Itotolako mixa. Nik dadario gomendauko nian, ez tek nik ibiltzea delako, en plan, esan nahiat, ez daukat dadarion sponsorra, ojalá, baino nahi gustatzen zitek, zezaukek gama media, zengo hau, amit 8 euro gitarra juegoa, eta gero zauke gama hobea bezala, eta sokak asko irauteitek, eta hori ziok 12 euron, eta dauzkak kriston variedadea. Odon, igual egun ematen probatu nahi baldimaek, probatu eta igual konbentzitze hau. Bai, bueno, azkenen be elixir die holan 13-14. Honek bai diesela garesti hauek. Bai, eske nik hoxek probatu nitxean da nahi itxian molau ez da. Ez, niri bez, probatu ote zoin azkeneko bi astetan eta ez dakit. Ez nago oso gustura, baina bueno. Ja. Hori. Eta pua aldetik ze pua erabiltzaitu? Ba, normalien bastante potuluek. Honek, eske ez da jartzen taia, baina izango da, ez dakit, 0,86. Mitiko Dunlop berde horietako badek, ez? Ez da, ez da jartzen marka, ez dakit ze marka dan. Ikusi nitun dendan, eta hartu nitun 10 dolan. Eta... A ver, urreratu za kamarara, a ver, ez kuriosidad zekar. Ez dakit ikusiko dan karo argie. Baina nahiko handiak, ez? Bai. Bai, die bastante... Zakitor. Bai, bastante potoluek die, bai. Eta bueno, eta oso handiak, bai. Gero dekote zamen Dunlop naranjak igual jotzeko akustikagaz. Eta horrek bai, azken rasgeo baketa egiteko igual, ez dakit. Baina bueno. Ok. Ze taldekin batea jotzea gustatuko zian? En plan, telonero de. Bai, ba, hainkegaz, izango zan logikuen nahi huel berri txarrakigaz, ez? Azkenien, gue bai gara irukote bat, ez dakize, bueno, egon zan oso guapo, ez? Eta bestela, ba, ez dakit, egi esan da, hombre, ba, talde internazionalegaz, ba, danagaz, ez? Ez dakit, Anti-Flag, Blink, San Fortune eta lakuegaz, ba, ez dakit. Eskatzeagatik, ez? Bai, eskatzagatik ez, azkenien. Baina, igual, amendik, ba, ez dakit, igual gustako jaleteke, ez dakit, erdoil bat, edo, olako, ez dakit, zerdoil be, ez dakit, dekie, egiten da bien musika be, ez da hain punkoia, da, dekie beste influentzia batzuk, orduen, me mola bastante be, olako... Bai, erdoil guapo ziok, entrevista unian Imanol, gitarristia, eta, ostia, adibidez, elurretanen coverra, tio, oso latzaek. Nola inde dagoen, eta ikizateken adek punkoitik bazaukek zehoze, baino roketik ebai, metaltik ebai, eta, bueno, daiko... Bai, jo, dekie kantu bat uste dela, autodefentsa ditzen dela, eta dekie parte bat, rifa dela oso pisutxu eta da oso metaleru inkluso, ez dakit. Askotan etiketak jartzin asunto hau oso zeaek, ez? En plan, nola, riff batzuk oso argi ikustetuk, ez? Baino ero kantu bat bere osotasunin hartzeganin, askotan ez da gerresa ez dara, eta... Ja, bai. Baina, nola mundu hontan dana etiketatzi gustatzezakun, ba... bueno. Akordatzea gitarran ikasi goan lehenengo kantakin? Ez nago oso ziur. Edo kantetako bat. Eske ez dut esan, eta hori bai dala oso brutala. Ni hasi nintzen jotzen gitarra, baino bajue bai. Eta bajoa zen nintzen jotzen Elisa protestante baten. Osa,
Bai. Oso brutal, osea, nire lagun bat euen sartute hor, eta nosten, badau musika talde bat, gure oso bajue jo gugaz, eta ni, ez dakit, nitun 10-11 urte, nekien ezer, eta sartu nintzen horra, eta irakasli esan erdi itxue, bai, esan behar dau, eta jotzen zaben gitarra, eta esan brutala, eta hor, lehenengo kantuek izango ziren religiosuek. Ze abesten gendun no se qué de Dios, eta no se qué de Jesús. Eta horrek izango ziren lehenengo kantoi da, oso kuriosu egia esan da. Baina lan konsienteki igual, hace zen kanturen bat, igual, Highway to Hell edo lako, seguramente. Vale. Bai. Ikusteko falta zaien kontzertu bat? Dekoten pendiente... Hombre, karo, igual talderen bat ez dauen aia jotzen ez. Edo ez dakit bez aktibuen dauzen, edo imaginatu ez, baina kuraia adibidez, izango zan brutala, ez? Ikustie kuraian kontzertu bat, joder, ez dakit. Zoritxarrez ez zaudek aktibon, baina bai, Ez. brutala izango. Ja. Bai. Eta berpiztoko ban artista bat? Joe, ez dakit, igual... igual da oso mitiko ez, Kurt Cobain edo lakoren bat ez. Baina, igual bai Cliff Barton, Metallicako bajista. Hori tipue, ez dakit, entzute osuz Metallica lehenengo diskuek eta eskeda brutala. Zehose berezix izauek. Bai. Gainera, ikusi neban soundtracken bideo bat egiten dauz analiziak, eta egin zaben, ez dakit Antzik and Destroy edo lako lehenengo diskoko kantu bat. Eta entzuten dozu bajue bakarrik eta da brutala. Da brutala zelan zoretan dauen, ez dakit, distorsinuet dana, oza, ez dakit. Molatzik asko Orioneko intrua. Blan, dekela bajue akorde jotzen, baina hain distorsion haute ziok. Blan, ezke, sonatzei gola, oso kuriosue sonidue tipuna, bai. Teknikamente kriston nahuala, baina nahi irutze zitek, bajista berezixeekin eta gauze bat hori, soinu dala. Etxo, etzaiat ikusi jauen bide batziok mitiko Lemmy, Motorheadeko Lemmy. Zaten, bajista gexena gola sonatzei be, eta tipuk amplixe moitzek eta joteik bajua. Baina nik hola sonatzeia, eta ematen ziok dana tope da. Pom, kiston zagatia. Bueno, es que de hecho Motorhead deko rekorra, ez? Soinu aldetik altuen sonetan dauen direktuen edo decibelio geixen, ez? Usteo dekola. Enitxean arretxeko geixetan. Es que, joder, bai. Zer musikokin ingoke ire ametzetago taldie? Rollo Dream Team, en plan... Kantante tal... Ja, bai. Gertatzen jate, igual, abeslari eta gitarrista askotan doiesela... Batera. Bai. Izango Gorka berri txarrakekue, fijo, hori fijo. Bateria esango nuke igual Travis Barker edo lako... Hori nungude. Travis Barker da Blinkeko bateria. Bada pop-punk edo punk rockien da bateria, ez dakit gorena edo... Da oso mitiku eta gero... Bajuan... esango notzun, Red Hot Chili Pepperseko bajista... Bai, Flea, hori da. Eta gero beste gitarrista bat esatiagatik, ez dakit. Igual, egongo zan guapo juntetie James Hetfield eta Gorka berri txarrakekue talde berien, ez dakit. Tia, guapo, bai. Jakizak zein gozia, gan. Bai, a saber, bai. Eta baterixe esan dik? Bai, Travis, bai, beharkaba, bai. Vale. Oin galdetu goiat, gitarrista favorituk, bost internazionalki, eta beste bost Euskal Herri mailan. Vale, igual Euskal Herri mailan dauz bi diesela oso mitikuek, ez? Eta da Aitor Gorosabel, eta bestie da Gorka Urbizu. Azkenien die, Euskal Herri mailan igual egon dien mitikuenak edo, ez? Bai, Euskal Guitar Heroak... Bai. Batez igual Aitor Gorosabel izen da Guitar Hero gehiago, ez? Bai. Eta gero, igual ekartzeko egore igual latxeneko bi gitarristak. Ze, teknikoki, ez dakit nola ditzen dien, esan da, baino... Neuke, ez egizet. Baino, eske da brutala zelan sonetan dauen, kantuetan edo ez dakit, lekie brutal. Eta gero, Kureiako gitarrista.
Hori, Joseba Ponce, hori bai, hori zotzea. Hori da, Apo. Joseba bai. Ba, nik ez dut ezagutzen, baino... Nei, hau anekdota bezala kontau arazo bat, ze latza izenoan. Nik kuraian kantu batzu bazakitxeat, eta, bueno, direktun da hola jo izen ditxeat. Eta TikToka inean, basikamente, bat, streamingeta gauzek zehateko. Igonean bideo bat, hori, mitiko ezin geldituak kuraian kanta. Uste baietz? Lehenengo diskokoa dala esango nikek. Baina, bueno, horko soloa zati bat igonean, eta Lierreko etxarrik bihalizuan Joseba Ponce berai, eta tipoak erantzutzian, jode, otro que toca mejor que yo. Eta ni en plan, hostia, en plan, buah, eskerrik asko, rollo. Izena super guapo, tío. Eta eixek, Joseba Ponce igual, kuraian teknikamente estek, ba hori, Aitor Gorosabel bat, baino nik kuraian solu jotzen, eta kuraian solu gentzuten, asko disfrutau deat, tío. Bai. Ez que ez da bakarrik hori, ez que kuraian, ez que talde horrek dekona da, gitarra igual, iten dago ez dakit, hori zebra kantuen, rock and rollak intzen, hori ez dakit bakizu zen. Hola esan da ez, sonatuko zik, baino... Azna, rock and rollak intzen, eta egiten dago. Olako, bueno, ba, die oso riff simpliak, baino, konjuntuen gero bateria gaztadana, azkenien baterian dago galderrez, baino die oso riff simpleak, baino oso efektibuek. Eta azkenien askotan baloratzen da gitarrista baten teknikoki izetie brutala eta soluek eta, baino askotan olako riff simpleak eitie eta oso funtzionalak izaten da oso garrantzitsu ez dakit. Bai, behitu dega, Nire adibidez piztu da piztiako riffe irutze ziteko, guapísimo. Dan, Ero, baterixe sartzearen, eskedek, oso grufe zaugek. Bai. Grufe zaugek. Bai, guztiz. Esaterik latazkuek duten indakuare la hostiaek. Imaginatziat galdergatik esateula, duten intzian lana. Eta bost internazionala ipagu berko baituan? Ba, esango notzen nuen lehenengue Eric Clapton, ze erosena benien Taylorra, izen zan, egon nintzen 6 urte joten 30 paboko gitarra bategaz, eta Taylor bat hartzi izen zan, como, bueno, ze da hau. Izen zan, ostra, baino, ze... Hone gola zonatzeik benetan, ez? Claro, zoretan dago oso ondo dana. Eta ikusi neben, dekon kantuen Leila, baino akustikoen. Eta jotzen zaben, jarriko tamen garbian, jotzen zaben... Eta egiten dau, kaja bagaz batera jo, holan, da como perkusibu, ez? Bai. Eta hor deskubritu nuen bai Tommy Emanuel eta olako gitarrista perkusibuek, diela, bueno, increíble. Eta hor hasi nintzen nire jotzeko era aldatzen guztiz, ja hasi nintzen, ba, ez dakit, imitetan apur bat hasieran, baina ez dakit. Olako teknikak egiten ez, ez dakit. Eta gero, izango zan lehena, gero esango notzu niguel James Hetfield, hasi nintzen nien gitarra elektrikoegaz asko fijetan nintzen, ba, bere riffetan eta holan, azkenien egin dut esan olako... Oso mitikuek, James bai, Hetfield. olako riffak, bai. Mitiko pua... Igual ez da inbeste metalika, baina bai eitie dana berantza, ez? Downpicking, talakoek ikesin eban ikesten metalika bere kantuek eta holan. Eta gero esango notzun, obviamente, Tom DeLonge, Blinkeko gitarrista, oin dauela Angelesen Airwaves taldien, eta azkenien berak egiten dauz beti lau akorde, baina egiten dauz lau akordegaz beti egiten dauz temazuek eta ez dakit oso tema komplexuak, lau akorde eukiteko. Eta... Ez da merraziok, lau akorde jotzi errezaek, baina ondo jo dituk. Da hori batzuten ondo zonatzie, ojo, Bai, da komplikau, eta ez dakit, igual egiten da punteo bat bi notegaz, edo askoz jota 3 nota, 4 nota, baina osartzen dauz ondo eta behar dauen tokian, eta ez dakit, azkenien, joder. Blink ikustatzen zakela argi heldi bek. Bai, hori, holan argi, bai. Izo esan, irugarna izen da, ez, edo... Bai, irugarra nagoan. Ba, gero igual, hasiera baten entzuten hemen bai asko B.B. King, ikusten eban hori eserite jotzen, eta... Mitiko, Eta hori huela, jotzen dago pentatoniku eta jotzen dauz oso gauza simple, baino ez dakit oso brutala bai.
Eta gero, igual beste bat, deskubritu nula ondala pilo bat, igual 12-13 urtegaz, eta da Nita Strauss, Nita Strauss. eta apurtu zosten eskema guztik, ze bere kantutan ez dau letra, da gitarra, eta nire bitzen dena, baina noz dator kantanti ez, no, eta ez da holan, eta izen zen como sok bat, holako teknika ikustie, ez dakit. Eta kantu gera ikitzeko beste modu bat, baita, ez? Hori da, bai. Dana instrumentala eta instrumentalari emotie garrantzia, eta hori, joder, ez dutxet, edo momentu horretarate ez nun inoz holan pentsatu musika, ez? Beti izen zen, bajista, gitarrista, bateria eta abeslari. Edo akustikoen bada, akustiko eta abeslarie. Ja, de repente datortzen da bera bakarrik, bateria bategaz, eta aurrera, ez dakit. Esan brutala. Bai, nik adibidez gehienan estilo hori entzuteiat. Azkenean jute ez fijatzen, etiktekela asko, igual estrofa bat, gero estribillo bat, eta gero ja lokura. Bai. Normalean ala izateke estruktura, ez? Eta gero zieze bueltatzen dituk estribillora. Vale. Piskat ja amaitzen nahi atu atala ure, eta atal honekin bukatzeko aldetu behat, ire ametxetago gitarra. Zinde ire ametxetago gitarra. Bakit dala, igual esan da bie danak, iguela, baino Gibson Les Paul Custom. Estandarra da Custom. Estandarra. Bai, eta hori? Nere kasun estandarra. Ze estandarra deko, Customa, ez dakit, estandarra deko hori, nire ustez da como la gran, ez olvidada, baino bai, jende guztia doia la Custom. Bai. Eta estandarra ez dakit, behi, inkluso izena, esaten dute estandarra, ez dakit, jakusten jate. Eta da, como, ez dakit, da igual merkia hueve bai, eta inaz oso gitarrista merkie egi esan da, hori beda holan, ez dakit. Azkenien, estandar batek zen bat die, igual, ez dakit zen bat izango die. Mille da zehoze izengok, bai. Ero ikusi hori bai, dau bat, 600 pavo 500, baina, ez dut, no... Zaber, nizak edela zaudek estudio, ditukela merkenak. Hori estudioe, bai. Eta hori 600, 800 horri biltzeituk. Gero zaudek estandarrak, eta hori ditu 1000, 200 edo. Eta gero zaudek customak ditukela 3000 eta piko. Bai. Eta ja deki kolore, ja deki kolore gehiago, eta... Bai, baina estandarra esango nuke, nik uste. Gehien bat. Ez que hor, Gibsone baita, etzaiat X-ei iritzi haugean Gibsoni buruz, baina ik momentu honetan dirua hori eukiko goan Gibson berri bat erosiko goan, ala bigarren eskuko merkatura jungoitzen. Ez nuk erosiko Gibson berri bat, ez berrie, ez bigarren eskukue. Ez, ze ba? Diru eukinde, ez erosiko neban beste marka bat, seguramente. Ze nik usteot lortu aldo zule soinu potente bat bai, 500 euro gitxiago gastatzen edo ez dakit. Bai. Azkenien Gibson batek, ordaintxe oso asko marka askotan. Eta gitarra merkietan hori nabaritzen da pilo bat. Eroste oso hori, nola da Gibson merkien esan dugu... Estudio hori. Bueno, Gibson merkena epifonaek, baino estudio. Bai, bueno, claro, bai. Hori da hola bai, baino Gibson markakue azkenien, 600 pau edo 500, baina nik uste ez dagoela balio hainbeste gero. Edo, deko zule LTD bat iguel... Bai. Zakit. Ez que, geho hor bat jeziok, da pixket komentau nahi nian gauzioan, nere lehenoko pixukidik, zaukean hori, estudio bat, esan diatena lehen behatzi 10 kilo pixatzen ziola barbaria bat guan. Bai. Eta, klaro, gitarra ere guan 2003 edo 2004 Eta kontu edek, gaur egun gitarra berdine eroste baldimak, gama berdine eta espezifika eixo, gaur egun eroste baldimak Les Paul Studio bat, azkoz ligeru odek, eta ez di igual sonatzen, tio. Claro. Eta, klaro, hor azkenin nik uste, eta horretik Gibson pixkat kiebran dalau askotan esateaten gauza, baina, klaro, nola ez kiebran egongo ire gitarrak salteitukena dana segunda mano saltzen nahi baldi maia. Claro. Ez que nire ustez gaur egun Gibson berri bat erosteun pertsonik idea handik etzauek. Munduen hola da, gitarra mundu eta respetu gozugin esatea, baino... Bai. Fenderrek nire ustez ez digain beste prestigio galdu. Fender berri bat erosti etzitek lokura bat iruditzen. Ja, bai ados nau, bai. Bai, a ber, azkenien, karo, eroste oso
80 marka dokue, edo 2000 eta esan duzune, 2003 eta, karo, dekien pisue horrek eragiten dut pilo bat soinura bai. Claro. Karo, azkenien pisu gitxeo badeko, deko material gehiago barruen. Deko edo kendu da bi egurra, edo, karo, hori tonue galtze oso. Claro. Eta nire naz espertue, baino nik uste dara bastante logiku, ez dakit. Bai, a ber, nire ez nauk espertue, baino, joder, azkenin sustaine, ez? Gitarrik, Hori da. vibrazizue, otzea nola esan, bai, argita garbi. Horregatik jazeako beti biltzetuk semikaja hauek, edo akustika bat direktamente, azkenin ez daukela sustain hori, ez? Test bat ingo hau. Hau de, lehenengo aldixea, gitarrizketa baten gaur, 80 gitarrizketiek, eta ingo jatenadek, minutu bat kontau, eta ik esan berdiztek, okurrutitzatxiken gitarra markadanak. Ostra. Vale? Eta hemendik aurrea ranking bat ingo jat horrekin. Vale. Vale? En plan, lehenengo aldixea getiatena, baino... Adibidez, esaten baut animatzea iz. Bai, esaten baut Epiphone eta Gibson izango die ezberdinak. Bai, baliozik. Ezberdin bezala kontabatxeat. Joder, vale. Vale. Venga, bost, lau, iru, bi, bat, emasok. Vale, esango txut Kramer, LTD, Gibson, Epiphone, Squier, a ver, esango txut Taylor, Martin, Guztik eta jonde kabraia. Harley Benton, esango txut, bueno, nire bajoan, bueno, claro, bajoa, ez dakit orduen ez, ez da erresa, gero okurrituko jatiz pilo bat, fijo. Baino... Ibanez izango zen... Ibanez, bai, behatzi gu. A ver. Dago bat, dala Year for Music edo Year edo... Ez diat ez hautzen baino sartu Ez goiat. nago ziur, bai, gero begituko gu eta, a ber, adibinatu. 10 eta denbora. Vale. Vale. Oin, akorde apunta engoiat hemen bazpare, notan, Gorka, Garraio, test. Simaz, iruduzite graziotzu izin egela, salta pixkat. Bueno, ja pixkat amaitzen nahi gaituk. Egiz esan gaur, normali baino azkarroa egatuk, azkar hitzeiek, gotzaiat, eo beste batzuk asko hitzeiek, bixetako bat. Ez dakit. Nik ez dut hitzeiten bez iguel asko, ez dakit. Bueno, ez normal, nik izan honik nahiko normal, baino, igual baitare kantuke, normalin, claro, igual grupo batzutan hasierako kantu izateetuk 4 minutu eta 5 minutu eta hola. Claro, hainkek usteatu ala 2 minutu eta eskaz, eta Garraiako 3 minutu, orduan baita hortik igual denbora pixkat jantziuk. Por cierto, punki desnatau etorri dek eta emoiok esateik. Egurre, punki. Hori atiterreku ebe bai. Bai, sonatzezi, nikek. Pixket euskal musikin egoeriatik itzengo jau, bueno, musikari nego gaztie haiz, 2 urte dauzkek ez, lehen ditxaten kalkulo mentalak, esan dek 10ekin azitzeala 12 urte, kalkulo. Eta, klaro, orduan talde baita berrixe hainkek zenbat denbora zauek talde bezala? Urtarriletik. Urtarriletik. Bai. Eta alderdi hortatik nola ikusteke egoeri talde berri bezala eta talde gazte bezala kontzertu lortzeko, talde bezala azten juteko, nola... Bueno, ber, azkenien hainke dator beste talde batetik dala 26 amaika. Vale. Eta 26 amaika ginen 5 pertsona. Eta bazkinen ikusi genitula beste... Untxe jarri goiat, zean, nola, titulun jarri goiat, 26 amaika baita. 26 bi puntu amaike. Bai, eske tier listin entzunian, eta molautzi. Bai. Bai, hori izan, genekan hor, ez dakit, bi desberdinakoin, eta batera ginen, zan beste gitarrista Victor bateria eta niatera ginen, eta sortu gendu nahinke. Horregatik igual, hori, egin dugu maketa bat urtarrietik ona, izen die 5 kantu, egin dugu beste kantu berriak eta holan, eta kontzertuek bilatzeko eta holan, egin dugu desente kontzertu, bueno, desente. Ez dakit, egin dugu lehengo barikuen jo gendun Sorginolan, Durangon,
Jo gendun be bai Sorginolan oindala, ez dakit hilabete bat edo. Eta, bueno, jo gendunen kontzertu bat otsaien, martxuen eta apirilen. Osa, jo dugu, hilero jo dugu minimo bat. Etzio gaizki, zea talde berri bat izeteko, ez? Bai, eta oin gabiz lotzen udan jotzeko, eta udan jadekogu lotute kainien jotzeko seguramente bi kontzertu edo lan, eta guro goin maiatzen aber lotxogun zozer, o ez dakit. Kontzertu hile lotzeako ordun nola izeate, zeateta izeate jotzen. Ba, askotan, kontaktuen bidez esatuztie jo badau, ezagutxeot bat, dabiel antolatzen kontzertu bat ez daki ze gaztetxian, edo gurosu esati, venga, bai. Eta gara, esatutxugu bai, edo azkenien hasieran esatutxugu bai danari, ez? Orduen, hori, edo bestela igual galdetzen, edo hemen dau libre jotzeko, edo gurosu, edo, jakize, bai, hola nitegu. Baina momentu honertar arte izen da esan dozkue, hori, kontaktuen bitartez eta holan. Vale. Maketa bat ata duzte hainkekin, Bai. 6-7 kantu zaudek, ez? Okerrez banatxio? 10 bost. Bost, bueno, Bai. pasain hau. Maketin nola grabatu duzte? Autoekoitzite zio, gala juntzeate... Lagundu osku bainat, dala lagun bat, berak jotzen daue bai beste talde baten, eta holan, eta grabatu dugu direktuen. Dana konektau direktuen, Vale. eta zuzenien jo dana. Izen da purba saia, igual. Estek habituala, esango jau. Bai, hori da. Horregatik askotan igual maketan, nera hotx igual desafineta hot igual puntu baten, edo igual gitarra konfunditzen naz, edo dago hori, ez dakit. Da hori, direktuen, azkenien da gure kontzertu bat holan sonetan dago, bai. Ja. Orden da como oso, ez dakit, oso reala, ez dakit. Gero bat, pixket, nahi en parte amorru matezik, zio gauze bat, claro, azkenin disko bat, edo EP bat, edo dana dalako ateatzemak superproduziute, eta adibez bat zue bezala talde batek, ez malti mazago rekurso igual, nivel hortago produzio batea aliatzeko injustu edek bat ere, igual bate gaitzeik hainket esan etzik molatzen, ez dik ondo zonatzen, baina berez nahi behintzet iruditu zite badaola materia prima hon bat, hor. Eta igual etorkizuna behire disko bat zerixuo grabatzeko eo badauko uste ideiaik, eo zeindek plana taldigin. Bai, plana da oin, kamiseta keitie, igual diru bat lortxe, ez dakit apur bat lortxe dirue, eta hurrengue, pentsatu dugu, grabetie beste EP bat. Baina oin bai igual joetie parteka, eta dekugu, ez dakit, nikiteko tamen etxen material minimo bat, eskatu dugu prestaute, zozein aldugu, baina gero bai plana izango zen aurrestie dirue, kontzertu egitie eta sartie estudio baten edo olako, bueno, azkenien da talde dana egiten dagoena, ez? Nabie, bueno, ez dakit, aspirazio hori zeten da normalena. Bai, azkenin disko bat, ez? Eure buru aurkezteko ere era bat dana, ez? Hori da. Bai, horregatik ez dugu atera maketa spotin adibidez. Pentsatu genuen, da direktu bat, aterako gu YouTubeen, eta gero urtiek pasala, el curioso de turno, ikusiko da YouTubeen dauela gure lehenengo maketa, direktuek grabatute, eta ez dakit. Hori... Vale. Bueno, nahi aldek pixket lokatzetan sartu. Venga, aurrera. Nahiko argi gota baiat, ze iritzi daukek gazteai buruz, irrati komertzialai buruz orokorri, baina Euskaldune gatu generan gazteai buruz, eta hor dako jat. Vale. Generalien irrati komertziala, holan generalien, Euskal Herritik kanpota dana, ikustet dala, ez dakit da portal perfektu ikusteko egiten dozune, edo entzungo txue jende pilo bat, eta helduko zara jende pilo batera, ez? Arazo Euskal Herrien igual dagoela gaztea. Eta gaztea. Eta musikari guztion aspirazio igual dala horra joeti, ez? Eta igual ez dagoela alternatiba edo beste zozerbe bai oso potenti, ez? Eiteko kontra edo... Askotan aipau izen ziztegemen irrati librik, eta irrati libretan entzutea la musika bariago eta arrazoie osu, baina irrati libri oso jende gutxi gaitzeik, zoritxarrez. Karo, hori dara zue. Osa, ja, sartzen bagara, ja irratie jende oso egiten dut nahuela gaur, bueno, baina
Bai, azkenean gazteak lortu dau, ez? Sartzie plataforma gehiagotan, ez dakit. Baina askotan ikuste dute igual gazteako bideoek YouTubeen, eta bueno, esate, bueno, a ver. Ez dakit, ez? Baina, bueno, en si ez tekotolan iritsi oso formatu bat horren inguruen. Egi esan da. Dauz, egi esan da, gauza batzuk igual ikuste dute zela eta... ez dakit, igual ez asko momentu honetan nigaz. Ze zentutan? Ez, ez dakit, igual... da gehiago aktitudie, ez dakit nola saldu, ez dakit nola saldu. Ez dakit, En plan, dauen... cringe. Bai, dauen, ez? bai, ez dakit. Bai. Zailek, Ikuste dut- batzuten zailek cringe ez ematie, Claro. zango jau online gauzetan hori adibidez nik batzuten neure buruek kiston cringe bat, ezin, plan, pentsatzeat, baina, bueno, azkenin egin berre gozte dek, entre comillas, ez, baina Bai. ulertzeiat erabat esan nahi dekena gazteako gauzei buruz. Ez danakin, ez gauza danakin, baina batzukin bai. Ja. Bai, ikuste dut ez be, osea, a ber, azkenien gaztean egon die talde asko, ez dakit Silitia eta olako talde asko sartu diesela hor, eta, joder, eta die talde honak, eta Bai, baina agertu die gaztean. gauza bat esan behar adibidez, eta hau pixkatzik nire kritikakin gazteai, Silitiak maketaleak eta irabazidik, Bai. eta nik ez diat gaztean peñere entzun. Ja, Irabazizunetik. bai. Ez, hori pixkat... Ja, bai, zia. gise. Bai, eta kontenidu ikusten bazue, ez da hainbestekue. Osea, jarraitzen dabe, egoten, peio reparaz eta, portadan dauzenak, ez? Bai. Hori zitzen da holan. Baina, bueno, azkenien nik uste dauen gazteatik kanpo dauen esena dala oso potolue, oso handia. Eta gauzen talde dala esena brutala, eta agertu aldi hemen 10.000 gaztea, baino dauen esena, ez dakit, da Bai. ez tozkuek enduko azkenien. Osea, ez dakit. Eta adibidez, gaina, imaginatzeat eure burue pixket punk rock estena hortan sartzekela, ez? Bai, ez dakit egia esan da. Ze, nik individualki, azkenien garraio beda oso, esan doztie, bai, dala oso gaztea, igual, kontenido oso, ez dakit, izen leike. Izen leike. Ez dakit. Batzuk Gero bai, hainke, igual. bai, gero hainke da beste gauza bat, baino, ez dakit egia esan da zezenan gauzen sartute. Ez baino, Ez dakit oso ondo, baino... gazteatik kanpo nik estena handine ikuste jatena Euskal Herri mailan punk rock estena hori, en plan, Bai. kaleko urdangak, Brigade Loko, Nafarroa 1521, eta Roten, eta, bueno, hor, zaudek talde pila bat, kriston jende pila moitzitekena, ez? Bai. Horregaz be dau, azkenen, hor, gaztatik kanpo dauen esena da hori, handiena, eta igual be dauz beste, ez dakit, beste talde batzuk beste esena baten sartute, eta ez tekien beste bizilia, azkenen da bola bat. Eta gaztatik kanpo dago esena txikiago bat, gero txikiago bat, edo, bueno, azkenen nik ez dut uste punk rock esena dela txikiagoe. Ez dut uste, azkenen kalek urdanak eta zen bat reproduzio dekiez, eta zen bat entzule, ez? Pila bat. Eta roten iguela, pilo bat, ez? Bai, Incluso baina gero beti horren Erdoil- azpizen egongo da. Bai. Erdoilegetare, horren azpixen egongo da zer. Horren azpizen be egongo da beste esena bat, eta beste talde asko, ez tekiena igual kalien hainbesteko bizibilidadie. Igual Euskal Herri mailan beti punkoiak hartu dau pilo bat. Bai, Edo gaur egun punkoiak soinu hartute, kasi, ez? Osa, igual, nik ikusten ditudan talde gazte guztik azten die egiten punkoia, incluso. bai. Eta ikusten da, punkoia hemen hartu dauela oso gogor, ez? Edo, ez dakit. Baina, bueno, azkenien gero dauz, beste... nosbait ikusiot komentatu oso bai Chill Mafia, etolako agertu diela de repente, bueno, ez dakit. Bueno, a ver, nik Chill Mafiatik, nik kilikikin eukin izkia mobidakin da neiko pereza ematezik danak egiz esan. Plan, nei pertsonalki etxik molatzen estilo horrek, baina lehenengo egunetik izanean oso originala iritu ziteala, tio, en plan, Bai. gazte baten koplak hauek, gazte Bai. baten koplak, iritu zitan, hostia, en plan, hauek zehose kaineru karri dio, ez? Bai. Gero bere aktitudi, bai, etzitek hainbeste gustatzen, baina nei etzitek talde txarrari, iritu zitek oso inteligente jokau dun jendie. Eta adibidez, Bai. Jofekin atadiken azkeneko kantu hau, esango jat, Bai.
no me desagrada, esan baiat. Bi eskubilaban, esate oso. Bai, irutzen zitek, ez tekela nere estilue, baino, eta ez nian uste hau inoiz esango neani, baina kantu bat junean izanean, bueno, etzio, ezkin plan akorde progresizue, kuriosu irutu zitea. Bai, niri Jofe iruditzen jate brutala, adibidez. Jofe da brutala, bai, ez dakit. Egin da bien, nik ez dut ez ezagutzen, eta ez dakit esaktitude dekien edo zelakoak dien, baina euren musika... Nik usteak Twitterren dala gehien bat, Zer, gero, itzen dia jendikin da esan txie, aurrez aurreko tratun jende normala egila, baina, bueno. Bai, supongo. Eta enkontronazo bat eukinean ez, nik ez nauk impartziala, txigo, ez dei. Ja, bai. Baina egizek ez dena kaineru ekarri dela, bai. Bai, euren musika iruditzen oso guapo, oso interesgarria, bai. Interesgarria, bai. Eta oin nik uste da Euskal Herri mailan oin dabilela sartzen olako oleada bat musika berrikin, eta ez dakit, instrumentu virtual gehiago, eta analogia horretatik urteten apur bat. Autotune gehiago, ez dakit. Eta iruditzen dut oso interesgarria. Azkenien Euskal Herri mailan, joder, egotie ja de una vez, ez? Olako gauza berriak, ez? Ez dakit. Eta beti ondan prozesoa da baita, ez? Hori, 80. hamarkadan Fermin Muguruza zioanean gauza berriak ekartzen, jendeak, en plan, hasieran igual bizkarra mantzioan, Zutagarrire hasieran jende asko bizkarra mantzioan, metal euskeraz arraro egiten zitzaielako, eta hola asko eta asko, ez? Adibidez, Chill Mafia dire, azkenean, badagoz salto bat, ez? Igual, pixkat boomer musika edo rock, hori, ingeles esate dute boomer rock edo dad rock edo hori nire aitak entzuten du musika, Eta egia gaur egun, gazteen artean danetik dago, ez? Baina egia da igual, hori, trapak asko zein dula, reggaetoiak bai, azkenean jendeak asko entzuten du, ez? Igual ez etxean edo kontestu baten, baina tabernan ez da hori da. Bai. De hecho, da kuriosu ez, garraion ikutu bote zoin palo guztek adira, oin mesan dozu trapa, diskuen sartuko trap kantu bat. Baina ere estilure, azkenien, ez? Gitarra bategaz beti, hori ez da faltauko. Baina bez, reggaetoie behin dut oin da lagitxi Andoni Ponigaz, indote, bueno, da Durangoko musikari bat, indot reggaetoi tema bat, bai. Eta da kuriosue, nire buru ikusti reggaetoia egiten, ze oindala iguel 5 urte do, ni nintzen hater del reggaeton, satan, ez dakize. Baina, ke ba, tio, ontxe, azkenien zabaldu bidozu apur bat buru eta... A ber, nik reggaetoi ez dut konsumitzen asko, egia esan da. Jorgatan, ez? Baina, ze bastot egingo reggaetoi kantu bat, ez? Probatzea batik. Hori da, eta... Eta oso guapo. Zena graziosue prozesue. Nire pertsonalki reggaetoien kontra dauketen kritikain nagusinek azpertu egiten haula ritmuk. Plan, ritmo oso errepikakorra irutu zitek. Ze bazaude kantuk esategena melodi kurioso indik, o bazaude kantuk igual pixketzea. Baina ritmue, jazta, tio. Plan... Ezin dute variazio minimo bat, favorez. Askotan gertatzen da igual sauzela juergan, eta sauz taberna baten jartzen da biela reggaetoie, eta igual sauz 2 ordu entzuten reggaetoie, karo, ritmo iguela gaztazetu, bale, suficiente. Baina, bueno, azkenien behiten dago asko sartzie variazio berriak musikan, ez? Hori, igual jartzen da bie Chill Mafiako bat, tema bat, eta gero jartzen da bie, jo que se, reggaetoi 3 tema, baina gero berriro, azkenien gero eta variazio gehiago ikuste dut nik. Eta bernetan eta holan gabien, batez be. Baina bai, ulertzeot, kantu guztiak diela ritmo iguelagaz, bai. Bai, azkenean formula oso definiu bat da hola, ez? Bai, eta oso efektibue, azkenien. Bai, oso konsumible, oso asartzeko oso ona, eta jode, ni harritu naz, hasi nintzen pentsatzen den reggaetoi kantu bat egiten, hasi nintzen igual ikesten aberre zeiten da bien ze teknika edo ze, eta ostra dau jende ona, oso ona. Zer zentzutan? Plan de produkzion, o...? Bai, produkzio eta gero dauz abeslari oso onak bai. Batez be Argentinan, adibidez dau Duki, Tiago, olakuek dekie ez dakit fluitzeko era bat, azkenien behiuel datozelako rap mundu batetik ez, baina bueno, sin más, hori. Eta, izango zen hori, gero bai, gure hotela obviamente sartu nire estilue beti, ez? Beti gitarra, beti huel distorsiño apur bat, eta beti, ez dakit.
De hecho, bai. ondala gutxi Paulo Londra horrek berriz atai kantua, etxaiat jueken plana, eta Bai. atxunean izunan en plan de, hostia, rollo reggaetoi tipoko gauzak, gitarra elektrikokin naztuta, en plan zer dekau, ez? Bateria analogiko bat, oza, dana holan akustiko, bateria akustiko ez dakit, da, kurioso izen da, bai. Bai. Ez que oin dau, influentzia asko pop-punk berri horren influentzia dago oin musikan. Adibidez, esan dozunaren bi eskubilaban hori kantue bai, nik ikusteot influentzia. Pop-punk influentzia hori, edo pop-punk berri horren influentzia iguel. Izen lehigek. Azkenien, estatu batuetan dabiz mezkletan oin pop-punka, trap basegaz, hip-hopa ez dakit. Eta da bileltzen ona oin, ez dakit. Ez que egixedek aldiago gala puntu bat, igual, ondala hogeita maost urte, etzeukan edo nork ordenagailu bat etxin, tarjeta soinu txartelo bat egin, eta edo zerriteko aukera, ez? Gaur egun, erozten duen edozeinek asileikek saltxeatzen kantu bat iteko, eta hori juntatze baldin badek, egundaka estilo berri atera direla, eta, bueno, azkenean inevitablea dek, ez? Horrelako gauzak. Entzundek Rosaliaren diska berria? Bai. Eta ze iritzi? Oso experimentala dalako baita, galdetzeiat. Ba, gustau jate. Batez be produkzio aldetik, nola dagoen einde. Osa, deko intentzioa da oso argia. Nik ikustot dala oso zuzena. Eta zekola ideia bat eta lortu dagoela eruetie. Ez dakit, gustau, bueno, a ber, nik ez dut entzuten Rosalia, ez? Azkenien ez da nik konsumitzioten musika, baino ez dakit, iruditu jate oso disko potentie, ez dakit, oso produkzio aldetik batez be, oso minimalista inkluso potentie, ez dakit. Esateik motomami artelana da, unkit ez natauk. Nei, pertsonalki iruditzen zitek oso atrebidua, en plan, bazaude gautze batzuk, adibidez, ze adibide jarri, baina mitiko, zaoko bat adibidez, nei pertsonalki etzite gustatzen, arritmo hosek eta etxatxitela gustatzen, baina hostia, jentai bat, izan temazuek. Te quiero raidein parren ginean Twitterren. Bai, baina gero kantu osua hitzek eta esatek, hostia tu. Bai. Zarriko, papi, zarriko, esatek, nahiak. Eta ez da bakarrik hori, gero indauen ikusentzuneko lana. Osa, gero dekon bideo eta hor dauen lana, dana batera doie konjuntu da brutala, iritziate ez dakit. Oso, nik uste dala, Rosalia dala oso tipa argia, ez dakit. Dekoz gauzak oso argi, eta ez dakit. Ez dut esango dala genio bat, ez dut ezagutzen hain ondo, baino tiene pinta, ez dakit. Bai, argizio gozo hona dala, eunin. Bai. Eta justu gaur egon hau irakaslikin komentatzen hori Rosaliatik eta nire irakasle izatezian, claro, Rosalian hori, azkenin ahotsa jarrik eta oso biluzik ez, zeiat ikusiken Altozanon bideoa. Ez. Altozano gindik bideo bat analizatzen Rosalia beakin diskoa. Eta, claro, ahotsa nahi eta oso biluzik jarritaziok, oso minimalista esan deken bezala, nire irakasleak esaten zian, ja, baina hori Rosaliak inaldik, baina beste jende asko gezin digorien, zeztik Rosaliak aina ondo kantatzen, zeztek produkzioa bakarrik, dek? Karo, da, bera. Bai, guztiz, bai. Eta gero, bueno, ez dakit da nola, baina nik uste bera bai hartzen dagoela parte produkzio, oza, berak egiten dagoela... Bai, zer bat bai. Bai, oza, dagoela makinetan bera egiten, ez dakit, usteote, baina, bueno. Nahiak bidali ziu bideo bat, baina, nola, irekin elkarrezketa etxen nahi nagoen ezin diat ikusi, baina, bueno, gero behituzak txatin, da nik bukautegun ikusiko dugu. De hecho, ja bukatzen jungo gaituk. Nahi bak, hor dut erdi gitxik, guzti nahikoa dala, nahikoa itzin diago, ez? Bai, ondo. Guztu da honaiz? Bai, apur bat urduri hasieran. Egi esan da. Normala. Oso urduri hasieran, baina bueno. Normala. Bai. Uzot, ez dutela joa hainbeste gitarra igual, ez dakite... Bueno, berdindik, ze justu amaitzeko jokoek. Bai. Eta nik improvisatu gehiat dire gainetik. Vale. Así que hor riff bat. Hola, progresiño bat gure dutena? Bai. Nahi deken progresizua, eta nik ungo nau gainetik
A tope. Zeo zeitzen. Eta raide preparauko jat. Horlako jau! A tope. Aio da noi, eskerrik asko pastatzeatik, Bueno, beste bat arte, eta mila esker gorka, irire, etortzeatik. zuri. Bai.